Arratsalde guztioi, lehenik eta behin, Bergaratik gure babes, besarkada eta animorik sutsuena euskal preso, iheslari eta deportatu politiko guztiei. Gaurkoan bereziki, larriki gaixorik dauden horiei begirada, arreta eta kezka Mikel Otegi eta Igor Iparragirreri zuzenduta. Animo eta itxi horren, hau pasue! Gaztelur, bere azken 20 urteak espetxean eman ditu. Une oro, herritik urrun. Une oro, seniden gandik urrun. Zorionez, gaur gurean daukagu. Laurogei urte hauetan gertarak izan duen azken presoa. Azken errepresioaren politikoa. Eta azkena izan da. Zalantzaren gabe, gertakarena guztiz pozbaria. Baina ezerrek azpimarratu nahi dugu. Erakutsi diguzue, erakutzen ari zarete, une hori espero eta espero guzti hori posible dela milioiko preso, iheslari eta deportatu politiko gabeko euskararen hasi bat eraikitzea. Hori gaurko gaztaia. Hasi hori ez dela euskararen hasi izango iheslari deportatu edo preso bakarra dagoen bitartean. Hasi hori esatu esanera zen frantsesak preso, iheslari eta deportatu daude gatillo gisa erabiltzen dituztela Euskal Herriaren askatasuna oztopatzeko. Zorionez, egon gaitezke aukera egitatu aurrean. Baldintza estatu frantsesak arrakadak sortzeko, arrakadak irekitzeko. Horregatik, gaurkoan irekitzea, gonbida zutzea, aberriaren bederatzea, milaka izan daitezke Parisko paretak beteko ditut izan daitezke. Orain presoa parean erabiltzen dago. Azken biratu, nola ez, gatazkaren ondorioak konponbidean jartzearen garrantzia. Baina ezin dezakegu inolaz ere iparra galdu. Zeren helburu nagusia herri hau bere askapen nazional eta sozialera eramatea delako. Aski ongi dakigun bezala eta aldiro erakusten diguten bezala, 1926an gertatu moduan, gaur egun ere Kataluniako Errepublika berriarekin gertatzen ari den bezala, garaitu eta garaituen bakea inposatu nahi digutela. 1978ko erregimen fascista eta autoritario hau zalantzan edo kolokan dagoen honetan berriro ere ongi lotua, ongi kateatua nahi dutelako. Estatu Espainiarra aspaldi luze izan da, estaturik gabeko nazien espetxea. Demokraziarentzat ere espetxe bilakatua da. Aspaldi bilakatu zen. Eta horretan, gure gorabehera guztiekin, orain 40 urte ezker abertzaleak hartu zuen erabakia, egin zuen autoestrategikoa, ez soilik egokia, baizik eta ezinbestekoa izan zela azpimarratu beharra daukagu gaur egungo egoera eta baldintza hauetara iristeko. Guzti honegatik, barneratu beharrean gaude, kalera, etxera ateratzen dugun preso, senide, lagun eta kide bakoitzeko herri honen askapen prozesuan aurrera pausoa izango dela.
baina bereziki barneratu beharra daukagu, eta gainera indar guztiak horretan jarri beharra daukagu, gai bagara epe laburrean herri honetan prozesu independentista bat abiatzeko, eta egon ziur gai izango garela, horrek ere guztien etxeratzean azkartu egingo du. Borrokan jarraitzen dugu. Jende askok bizitza bera ere eman du helburu hauek lortzeko. Ehundaka kide ditugu oraindik beraien hoberena emateko prestutasun osoarekin. Eta garbi izan dezazue ezker abertzaleak konpromezu osoa duela helburu horiek lortze bidean eman beharreko pauso guztiak aurrera emateko. Horixe delako gure konpromezua, konpromezu individual eta kolektiboa, konpromezua herri honekiko eta bereziki konpromezua herri hau askapenera eta garaipena eramateko. Horregatik aurrera guztio, urratsez urrats, kalera kalera Euskal Herria bake eta askatasunera eramango dugulako. Gora Euskal Herria askatuta! Gora herria!